Oiriasen gaude, justo Zigoitia eta Legutioko udalerrien artean, bi gotorleku errepublikanoen inguruan lan arkeologiko batzuk garatzen ari gara. Bertan ditugu soldaduek 1927ko udaberri hortan utzitako markak. Markak zemotakoak diren, esaterako sinadurak, izen propioak, destakamentu militarra eta euren ideologia ere. Hemen inguruan daukagun paisaia, bukoliko, berde, historio ezkutua dago. Hori oso lotuta dago Gerra Zibilarekin. Frankok hainbat hamarkadaz bere diktadurapean, bai giza paisaia, bai paisaia naturala aldatzeko eta eraldatzeko eskubide osoa eduki zuen eta ingurune guzti hau zeharo aldatu egin zen. Horregatik hori lan arkeologikoari dagokienez zailtasun bada. Izan ere ez dugu topatu materialtasun arkeologiko handirik. Bai, egia da, balazorroak topatu ditugula, Mauser txekiarreko munizioa, pistolako munizioa ere topatu dugu, eta horrek esan nahi du hemen, ere, bataila latza eman zela, oso hurbil zeudelarik Fortinetan errepublikanoak eta frankistak erasotzen. En 1926ko abenduan, San Andreseko ofentsiba ere eman zen. Gerra osoan egingo izan zuten ofentsiba bakarra, porrota izan zen, Euskal Indarrentzat. Orduan jarrera defentsibo bat hartu zuten Eusko Jaurlaritzako soldaduek. Hori hemen ikusten duguna. Gotorleku hauetan, lehenengo lerroan daudenak, eta azkenan istorio kurdel eta azkenan luze hori. 1927ko martxoaren 31an, frankistek Bizkaiko ofentsiba martxan jarri zutenean. Orduan Euskal Fronteia gehiena erori egin zen, eta horrela eman zen erasoaldia.